ez da nirea, abesten duen bakoitzarena eginda, eta zer eskatuko ni gehiago hori izatea baino, ja, eriarena da. Ez dakit, nago gainditu nago egoera. Hainbet urte, ibili nahi sortik eta entzu dut hemendik eta handik abesten, eta pasan izan ondotik eta jente abesten, eta nire postasuna zen egotea abestea. Badin eurekin edo entzuten, eta eure ondoan eta jakin gabe, ni nintzala egilea, eta alan izan naiz, alan bizi izan naiz, eta postasun handiena hori izan da beti. Entzun eta ikusten beste gozatzen dutela abesten ikusimendizaleak. Nire anai Xabier Gereñok eskatu zidan. Eskatu zidan, Xabi, zegaitik ez duzu egiten abesti bat, mendigo izalentzat. Ze beti abesten dugu abesti berdina. Beti abesten dugu, goazen mendirik mendi oskotar gazteak, edo agur zuberoa, beti, eta zego zer gehiago, beste batan bat. Nik nintzen musikagile, eta menditik gentozen, arginen nire emaztegaia zen orduan, itxi nuen etxean, bere etxean Kasillako aldetik, handi bizi zen, eta arrastia, gaba. Eta poliki-poliki, espartero, Ajuragerra kaleraino, ibiltzen, nentorrenean, indautxuko enparantzan inguruan, hasi nintzen, ibiltzen martxa moduan, eta eta sotu zen melodia. Eta aldu nintzenen etxera, astu aurretik, ze horre gauza datoz eta eskapetan dira. Astu aurretik idatzi nuen melodia berehala gabarretan. Eta, melodia egin ondoren, etorri zitzaidan ere hitzak. Eta gabarretan egin nuen ikusimendizaleak eta olerkia ipini. Eman nion nire anaiari abestia, eta astu nintzen berataz. Esan behar da, sasoi oso larria, oso txarra zen, dana debekatuta zegoen, eta euskeraz hitz egin, euskeraz abestu, eta euskerako emanaldiak eta oso zailak ziren, eskatu ziren pilokada baimen, poliziari, gobernadorari, ezen lio bat. Eta, gu euskaldunak gira, euskalzaleak, eta genuen gero kultura bultzatu. Eta kantuak atatzen direna geuren hortasunatik. Nik izaten dut, gu daukagula euskal kultura bat. Baina euskal kulturan jabeak ez gara. Gu gordetzen dugu eta erabiltzen dugu, baina ez gara jaunak. Ez da gureak, gu gara depositariok. Eta gu egin behar duguna da zaindu, zabaldu, eta aberastu bakoitzak alduen neurrian. Ez dugu bekiratu behar barrurantza bakarrik, bai pentsa hau gu aporta dugula bai geure gauzak kanporare bai. Arrantzale bidez eta ibili gara hortik munduan zehar asko. Beitu orain ran. Geure kultura ez da beste kultura bat baino esobeako ez txarrago. Kultur guztiak dira bereziak, pertsonalak, herri bat adierazten duena, baina da gurea. Eta respetatu behar dugu beste guztiarena, ez ipintzen gorago da berago, bardinen horrian, baina gurea zaindu behar dugu, bai. Beti egon behar du harremanak, eta beti egon behar du hartu emonak. Eta ezin duguna itzi da, alde batera, eta itzi jan beste kultura batek gaiti, zordun munduko aberastasun bat galtzen da.
Ikusi-mendizalea sortu dana, izan da gauza bat ninukala barruan. Jente guztia, ez jai, edozin jaia abestuten eta inor jakin. Osea, nengoan ni apurtxu bat zutan horretaz. Eta, bueno, hasi izan, lehengo bider, omenaldi baten modua hil zanean Xabier Gereño, nire koñatua. Momentu horretan sentitu nintzen pospozik. Eta orain, sortu den gauza honekin, bueno, ja, zoragarria. Bitxikeri bat izan liteke, lehenaldi zentzu nuela ni ikusi-mendizaleak, izan zen Urbiako aberri-eguna batetan. Eta geundela Urbian, entzun nuen urrundik, txistulari talde bat, eta nahi zida osko txen ikusi-mendizalea. Lehenaldi zentzu nuena ni. Nik ikusi nuen hori importante dela, rekonozimiento bat bere balorea, kompositora modua. Eta nik esan nuen, gauza honek, emon behar da gauzari garrantzitsua. Eta ala nazi izan. Jotake, egon zen, registra. Ez gaen gero akertu ziren 12 musikagile. Ikusi-mendizalearena, eta kosta zitzaidan kendu, garbitu hori, asko, Beti aukitu dut atleti bihotxan, nire tokia zen zutik, eta zen preferentzia norte. Eta nire printzitza zen oso ona, hasi nintzen emazte gaia euki arte. Orduan, preferentzia aldatu zen apurtxuet. Eta hasi nintzen entzuten irratitik, gero telebistatik, eta ez dut onartzen atletik galtzea, badoa galtzen eta osatzen dute gol bat, batzutan amatatzen dut, eta, ikusi du nahiko. Eta entzuten badu gero, gola, zautu dut, berriz biztuten dut. Así que alan da. Ikusi-mendizaleak, baso eta zelaiak, menditontor gainera, igon behar dugu, ez nekeak, ez da bide txarrak, gora, neskametilak, gu euskalduna gara, Euskal Herriko